Kaixo lagunok, gaur domino honekin jolastuko dugu. Lehenengo kutxa zabalduko dugu eta ia zertekogun barruan, hala! Kutxa albo batean utziko dugu. Hau, eta pilota baita albo batean utziko dugu. Eta, hala! Zenbat kitza eta zenbat kolore ikusiko dugu zertekogun hemen? Hasiko gara. Horia, urdina, berdea, gorriak eta txuriak ditugu. Bai? A ber. Gorria, berdea, urdina, berdea. Prest, koloreen arabera sailkatu ditugu. Horiak, urdinak, berdeak, gorriak eta txuriak. Kontatuko ditugu zenbat ditugun bakoitzeko? Bat, bi, hiru, lau, bost txuri. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau eta hamabost gorri. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar eta hamaika berde. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau, hamabost, hamasei eta hamazazpi urdin. Eta bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika eta hamabi hori. Txuriak, urdinak, horiak, berdeak eta gorriak. Zenbat fitxa. Orain, jolasten hasiko gara. Nahastuko ditugu lehenengo eta behin. Eta orain, gure fitxa arraro honekin eta pilotarekin jolastuko dugu. Bueno, lagunok, ikusten duzuenez, hemen dugu gure fitxa berezia eta hemen gure fitxa txikia. Fitxa txikiak hemendik sakabanatuko ditugu eta batzuk baita hemen. Orain ikusiko duzue. Hemen jarriko dugu adibidez kolore bakoitzeko bat urdina, berdea, horia, zuria eta gorria. Eta beste guztiak hemendik jarriko ditugu. Bata bestearen jarraia. Eta holan danak jarri arte, bai? Prest. Ikusten duzuenez, fitxa guztia jarri ditugu hemen, eta hemen kolore bakoitzeko bat. Gorri bat, txuri bat, horia, berdea eta urdina. Orain gure fitxa berezia, pilota jarri behar dugu kontu handiz. Oso. Ikusi duzuenez, naiz eta harin ikusi, dana kontu handiz egin behar izan dugu. Orain, gorria bultzatzen badugu, ikusiko dugu zer gertatzen den, bai? Hor goaz. Oso ondo, dana jauzi dira, primeran egin dugu. Gustatu zaizue? Berriro elkartuko ditugu. Eta berriro hasiko gara. Bat, bi eta hiru. Oso ondo! Primeran, beste bat, hor goaz!
bat, bi eta hiru. Oso ondo! Primeran, ze polita geratu zaigun. Gainera, honetan bi bide ezberdin egin ditugu ikusi dituzue. Bueno, lagunok, gustatu bazaizue, badakizue jarraitu Kabalasako bideoak. Agur!